Ia. Zerbait gaizki esan dizuet. Hemen grafika honen gainean esan dizuet. Borobiltzea da diskretizazioa. Ez. Diskretizatzea zen balioak hartzea. Hau zen kuantifikatzea. Kuantizazioa. Barkatu. Eta errore hau ez da diskretizazio errorea, baizik eta kuantizazio errorea. Horregatik kuantizazioaren azan. Kuantizazio errorea, eta borobiltze hori da kuantizatzea. Diskretizatzea denboran, muestreatzea, eta kuantizazioa. Markatu. Vale, ideia, ikusi dugu ideia, orokorrean nola dan. Zer errore gabitzan egiten, oso txikia, kuantizazio oso txikia, eta seinalearen forma diskretizatzerakoan oso azkarra baldin bada, ere informazioa ez dugu galdu behar. Ikusi dezagun orain, aurreko bihurketaren antzera, hau egiteko bi zirkuito. Bihurketa hau egiteko bi zirkuito. 8.6 bat, izango zen lehenbizikoa, 8.6.1, flash, izena flash. Flash, analogiko, digital, konverter edo bihurgailua, ADC bihurgailua. Igual, bai, eskerrik asko, iztazu mesedez. Flash bihurgailua. Sarrera, balio analogiko bat. Eta gure bai, iztazu, ez? Bai, ez? Molestatu berko dituzue? Molestatuko dituzue, ez? Sarrera, balio analogiko bat, egonkortuta VH, hold egiten nahi gehalako, baina edozin balio izan dezake. Sarrera hori VH. Hau igual nahi baduzu oraindik, bai. Sarrera VH bat, balio bat, eta irtera digitala. Vale. Hemen ere hasi gaitezen gure tartea, VR min, VR max, zatitzen. Zatitu dezagun, eta gero ikusi dezagun VH non dagoen. Konparatu dezagun VH guztiekin, ikusteko non dagoen. Vale? Ideia hori izan behar da. Ia. Zatitu dezagun gure tartea, VR, eta 0 artean, itzegin, aizarekin. Beste 8 errestentzekin, adibidea egin behar dugu, N bitekin izango genituzke, bi BRN erresistentzia. Adibidea egin behar du tirukin, beraz, bi berriru erresistentzia behar ditugu berriz, aurrekoaren antzera, Kelvinaren antzera, 8 jarri behar dut, bat, B, 3, 4, 5, 6, 7 eta 8. Osa, nire tartea 0-tik UBR-ra, zatituta horrelaxe. Orduan hemen baditugu balio hauek, 0-arena ez dut hartu behar. Zirkuituak ez dituzu ikasi beharko, lasai. Osa, maila guztiak hemen daude. Nire tartearen maila finitoak. Hoi esik hartu behar ditut. 0 ez dut hartu behar, bat, 2, 3, 4, 5, 6, eta 7. Ez da, Marko? Bat, 2, 3, 4, 6, eta 7, bai. Eta errestentzien balioak, denak berdinak dira, baina lehenbiziko eta azkenikoa ez. Denak dira R, eta geratzen diren azkeneko bi R horiek manatu behar ditugu. Hemen 1,5 R, eta hemen 0,5 R. Nik uste dut ideia da, tensio bajuko seinaleak nola baita hauek ere detektatzeko. Ez balio digital bat emateko. Oltiegia baldin bada, seinale txikiena baldin badaude, 0 bezala geratuko dira. Ez dakit idea hori den, baina komerzialki hau da irizpidea. 8 R banatuta horrelaxe. 8 resistentzietan, hau txiki hau izan da. Orduen, VH 0 voltio baldin bada, maila guzti horiek handiagoak izan behar dira. VH baldin bada, VRF, konparatzen baditugu hauek bajuagoak dira. VH baldin badago, hemen, konparatzen badugu, hauek dira bajuagoak, hauek altuagoak. Orduen, konparatu ezagun, hau guztiekin, konparatu ditzagun. Ditxuin,
konparatu ditzagun, konparatu ditzagun denak VH-rekin. Operazionalak berriz, hemen atope, pila bat. Konparatu ditzagun eta jarri ditzagun, hauek minusean, eta konparatu ditzagun denak VH-rekin. Ja, plusean VH. Plus guztitan VH. Osa dago, konparatzen VH, tarteko maila guzti horiekin. Adibidez, demagun VH dagoela, hemen. Maila hauek baino asko altuago dela. Orden VH altuago baldin bada, hau altuago da, hauek batera egon behar dira. Hauek batera, eta beste hauek, hau txikiago, hauek zerora. Hau da, hauek ubesat, hauek minus ubesat. Eta digitalki hauek batera, hauek zerora. Vale? Ubesat minus ubesat, baina digitalki hauek batera eta hauek zerora esan behar dizuet. VH baldin badago hemen, hauek batera, hauek zerora. Hoxe da ideia. Ideia honekin neurtzen ari gea, batarekin bete daitezke VH-ren balioaren arabera. Hauek bat dira, VH hemen. Bat ondutzen jo baldin badira, VH hemen. Hoxe da ideia. Eta nire behar duguna da, hau ja informazio digitala da. Orden bihurtu behar dugu, bat guzti horiek, balio bitar batera. Beste zirkuito digital batekin, kodetzaile batekin, kodetzaile digital batekin, kodetzaile bat, bihurtzen duela, hemen izan behar ditugun 8 aukera, 3 biteko zenbaki bitar batean. B3, orentxe jarriko dut, hauen egia taula, B3, B2, B2, B1, B0. Hau egia taula, honek egiten duena egia taula bezala jartzen badegu, ulertuko dugu, bale? Izena jarri behar dizkiot hau ja. C0, C1, C2, C3, C4, C5, eta C6. 7 daude bakarrik, baina 8 kombinazio, 0. C0, C1, egia taula bezala jarri behar ditute, C2, C5, C6. VH, baldin bada oso bajua, balio baino bajuagoa, guzti hauek, konparazio guzti horiek, zerora egon behar dira. Guztiak izan behar da minus handiagoa, guztiak zerora. Osea, VH oso txikia denean, horiek denak zerora egon behar dira. Eta hori kodifikatu behar dugu, digitalki, pues 0, 0, 0 bezala. VH baldin badago hemen, tarte honetan, orduen, hau egon behar da batera, eta hau zerora. Eta hori urrengoa denez, hori kodifikatu behar dugu, bat bezala. 0, 0, bat. VH baldin badago hemen, tarte honetan, bi bat, beste negoak 0. Hori kodifikatu behar dugu, bitar sisteman, urrengo zenbakia bezala, bi. Osea, bi bat daudenean, bi. Hemen baldin badago, 3 bat, azpitik. Besteak 0. Hori tokatzen da kodifikatzea urrengo zenbakia 3. Osea, bat kopurua kodifikatzen ari gara. Hemen baldin bagaude, 4. Hau 4 bezala. Urrengoan baldin bagaude, 3, 4, 5 bat. Eta hau bat, 0 bat bezala. Urrengoan, 6 bat, 0. Eta hemen baldin badago VH-ren maila, konparatzen baditu azpitik dauden hauekin, denak egon behar dira batera. 7 batera, eta hori kodifikatu behar dugu bat. Hau da kodetzailea. Kodetzaileak egiten duena. Eta horrela funtzionatzen du, flash, analogiko, digital, bihurgailu honek. Berriz gure tartea zatitu, eta kasu honetan, konparatu. Aurreko kasuan egiten genuena, oitako bat hartu bakarrik, orain konparatu.
Adibide bat. Adibidea. Hiru biteko flash bihurgailu batean. Hau da hiru bitekoa, flash analogiko digital bihurgailu batean. Konfiguratzen dugu VRF izateko 10 voltio, adibidez. VRF berdin 10 voltio. Eta sartzen baldin bazaio tensio analogiko bat. Ja, gure kondensadorean bilduta. Edozein balio izan daiteke, hemen infinito balio daude oraindik. Diskretizatuta dago, baina oraindik kuantizazioa egin aurretik, borobildu aurretik, honek borobildu behar du. Hemen gabiltza borobiltzen. Egoera honetan, ze balio digital eman behar digu? Ariketa adibide bat. Bale, orduan zirkuitoa emango dizuegu. Hau, 10 voltio. Orduan hau, aztertu dezakegu. Hau, 6,31 voltio. Eta 6,31 voltio dago konparatzen balio guzti hauekin. Kalkulatuko ditugu balio guztiak. Kalkulatu ditzakegu, ez? Hemengo intensitatea. Intensitatea da VRF zati 8 R. Berdin, 10 zati 8 R. Eta adibidez, kalkulatu berut, erresistentzia bakoitzan daukagun tensioa. Hemen erdia, hemen bider 1,5, orduen VR, erresistentzia bakoitzan daukagu intensitate hori bider R. VR zati 8 edo 10 zati 8. Zati R bider R, hauxe, 1,25. Erresistentzia bakoitzan 1,25. Orduan, hemen erdia izan behar dugu, eta hori da 0,625, jarriko ditut, Hemen 0,625. Hemen 1,25 gehiago. 1,875 voltio. Urrengoan 1,25 gehiago. 3,125, 4,375, 5,625, 6,875 eta 8,125. Voltio. Osa, zirkuito horren ebazpena hori izango zen. Eta hau dago konparatzen balio guzti horiekin. Orduan begiratzen zuen. Balio hau 6,3 hemen tartean dago, ez ba? Tarte honetan dago. Orduan egon behar dira batera, hau, eta hau. Eta egon behar dira zerora, hau, eta hau. Zeren tarte hori VH baino txikiago delako. Ez, handiago da, orduen hauek zerora. Orduen, hemen egon behar da, egoera honetan. Kodetzailera hori sartu berzizkio. 5 bat eta 2 0. Eta honek kodifikatu behar du hori 1 0 0 bezala. 1 0 bat barkatu, 1 0 bat bezala. Hau izango zen erantzuna. Hemen berriz ere bai, argi izan nola funtzionatzen duen. Sare honetan ez daukatela eraginik hauek, ebatzi dezakegulako, eta jakin da zer egiten duten, erantzun, horre YouTubeen baditu zen ariketatxoren batzuk. Bale? Hau egiteko, lehen da biziko zirkuitoa. Flash bihurgailua. Ikusi dezagun, bigarrena eta gaurko azkeneko atala, klaseko azkeneko atala. Bigarren zirkuitoa bihurketa egiteko. VH bat digitalean bihurtzeko. Erderaz, conversor de aproximaciones sucesivas. Euskaraz, ondo-zondoko bihurgailua, ez dakit, ondo-zondoko eskartzen diot, baina aproximaciones sucesivas, erderaz askotan entzuten da. Osa, biek esango dizuet, ondo-zondoko aproximaciones sucesivas bihurgailua.
ADC bihurgailua. Eta hemen jarri ditu lehen da bizi izenburua, zeren hau baita larrollo bat. Izena zelebrea eta funtzionatzeko modua xelebrea ere bai. Zortzi sei bi. Ez da? Bai, zortzi sei bi. Ondoko ADC bihurgailua. Hau bai zelebrea. Horein artekoak nahiko eleganteak ziren. R2R, Kelvin eta Flash hemen sare horrekin, 8R horiekin, nahiko konparatzen edo eta etengailuekin, nahiko eleganteak, ja. Begira. Hau, eskatzen badizuegu. Nola funtzionatzen duen horrelaxeko bihurgailu batek, adibide batekin egin zazue. Adibide batekin. Borrentxe ikusuko dut zergatik. Venga, a ber. Helburua, beti bezala, sartu bera tensio analogiko bat, eta atera beharko da zenbaki digital bat. Demagun, lau ateratzen direla. D3, bai. D3, D2, D1, eta D0. Uste D horiekin dituzuela. Beti aritu geha berekin, ez? B, jarri etzagun B. Zagi zergatik dauden B. B. B3, B2, B1, eta B0. Hemen, min eta mas arteko edo zein balio. Eta horixe. Bale. Badakizu ez egin behar dugun? Ideia. Min, max. Eta VH egon daiteke edozein puntuan. Demagun hemen dagoela VH. Demagun hor dagoela, eta behar du jakitzea adibinatu beharko dugu zenbaki hori. Esaten badizuet, ze zenbaki nago pentsatzen, tarte honetan. Pues, badituzue, esan dezakezu zenbaki bat, eta nik erantzun dezaket handiago eta txikiago den. Orduen. Erdiko balio hau da, eta nik. VH. Ez, handiago da. Osa, erdiko balio hartzen badut, nik erantzun dezaket handiago dala. Orduen badakit, hemen ez dagoela hemen. Tarte honetan, gauza berdin egin behar dut. Honen erdia hartu behar dut, zenbaki hori da? Ez, txikiago da. Ez, hemen dago. Badakit hemen ez dagoela. Osa, ez dago hemen, eta hemen, bi galdera horiekin ketu dut pila bat. Tarte honen erdi honetan dago? Ez, handiago da, orduen hemen dago. Tarte honen erdian dago? Ez, txikiago da, orduen hemen dago. Bai, hemen dago. Osa, bakarrik, bat, bi, hiru eta laugarren galdera batekin, ikustazue, zenbat gerturatzen garen. Osa, erdia eginez dago aldiz, murrizten dugu pila bat. Zatibi egin da, pila bat gertu. Hau bera egin behar dugunen. Zenbaki bat daukagu, eta, izan behar dut hemen zirkuito bat, zirkuito digital bat, eman behar didala, zenbaki hauen erdia. Zenbaki bajuena da, 0, 0, 0, 0. Zenbaki altuena, bat. Sistema bitarran bakizu ezin den erdia. Hau bat, hauek 0. 8. Hau batera jartzen badegu eta hau 0. Hau da 8. Orduen, zirkuito honek egin behar duena da, lehendabiziko urratsan, erdiko balio hau sortu. Jarri behar du lehendabiziko bi garrantzitsuena batera, eta besteak 0ra. Erdikoa, ez dakit hori den ez, baina erdiko balioa horixe da.
Hemen sortu behar du. Bat, 0, 0, hauek behiru dira, bai, bat, 0, 0, 0. Eta gero, konparatu behar dut. Hau horrekin. Bakar, hau digitala. Hau analogikoa, bihurtu beharko dut, hau analogikoan. Flipa. Erabili behar dut hemen. Digital. Analogic converter bat. Erdiko balio hori bihurtzeko analogikoan. Erdiko balio analogiko bat. Eta orain konparatu behar ditut. Haundiago edo txikiago da, honek esan behar digu. Plus minusak ia nola dituzuen, plus minus hemen. Eta emaitza honen arabera, honek hau egin behar du. Begira, prozesu hau izango da. Erdiko balioa da hau. Hau dala 8. Bihurgailu honek egin behar duen bihurketa, izan behar da, hau VA, daukazue, VDAC, hau VDAC. Gero errepikatuko dute, lasai. Eta adibide bat gaudenez egiten, pentsatu dezagun, tartea, VRmin eta VRmax direla 0 eta 5. Uste dut adibidea daukat eginda, bai, VRf 5. Zuek ere erantzun adibide batekin, 0 eta 5 tartean gabiltza lanean, hau ere tarte horretan dago. Beraz, honek bihurtu beharko du 8 hori, erreferentzia horrekin, erdiko balioan. Zen bada VDAC, pues hau zan, bereizmena, tarte guztia, VRF, zati bi berriru, 8, bider balio digitala 8. Barkatu. Biberlau. Lau bitekin gabiltza. Biberlau, 16. Hau da, 2,5 voltio. Ikusten dute, erdiko balio digitalak sortu du nire tarteko erdiko balioa. Sortu du. 2,5. Eta honek, zirkuito honek egiten duena, honen arabera, konparazionen arabera, hauxe da. VH, hau baino altuagoa baldin bada, bitori, lehendabiziko bitori, bat geratzen da. Berriz, konparazio honetan VH txikiago baldin bada, bit hau ez da bat, da 0. Haundiago baldin bada, hemen dago zenbakia. Txikiago baldin bada, hemen dago. Orden ideia horrekin, kasu honetan, VH dela 6,3, ez? Zer bazan, VH, esan dizut, ez dizut esan. VH adibide honetan, suposatu dezagun dela 3,3. 3,3 voltio. 3,3. Hau baino altuago denez, lehendabiziko bita da bat. Orain hartu behar dugu, orden, goian dago, orain hartu behar dugu goiko, tartearen erdia. Urrengo urratsa. Bigarren urratsa. Goiko tartearen erdia da hause. Lehendabiziko bita bat. Eta geratzen diren hiru bitoien erdia da bat 0, 0. Hau digitalki da 8 gehi bi, 8 gehi lau 12. 12, bat 0, 0 izango genuke. Baina oraindik probatu beharko dugu bat 0, 0 hori. Bihurtu behar du tensiora. VDAC da 5, VR zati 16, bider 12. Eta hau da 3,75. Konparatu. VH handiago baldin bada, VDAC, geratzen da bat. VH txikiago baldin bada, geratzen da 0. Kasu honetan, hau txikiago denez, hau da 0, eta eragiten du hau 0 jartzea. Orduan, bigarren urrats honen aukera da hori 0. Horrek esan nahi du, goiko tarte honen erdiaren azpiko erdian dagoela. Hementxe. Eta horrela egin beharko ditugu bit guztien dako. 3. urratsan, ikusi dugu dagoela goiko erdian, goiko erdi horren azpiko erdian,
Eta horren probatu behar dugu erdi horren erdian. Bat, zero, probatu behar dugu. Hau digitalki, 10. Bihurgailuak, prozesu guzti hau egiten da bakarrik jakiteko, VH. VH, badakizu VH muestratuta dagoela. Hemen hartzen dugu, kondensadora mantentzen du, eta urrengo puntua aurretik prozesu guzti hau egin beharko dugu. Ostia, zer rollo ez? Baina elektronika horrela da, xerebrea, superazkarra, eta hori abitzen da pila bat. Bale, venga, urrengoa. 10. VDAC izango zen VREF zati biber4, biden 10. Eta hau ateratzen da 3,125 voltio. Dena jarriko du, bale, VH handiago baldin bada, geratzen da mat hori. VH txikiago baldin bada, izango zen 0. Kasu honetan, 3,3. Hau baino altuago denez, 3. bita da bat. Bat, 0, bat. 4. urratsa. Bat, 0, bat, konfirmatu ditugu. Probatu behar dut azkenekoa. Hau izan daiteke 0 eta bat, baina probatu behar dut bat. Hau da, 13. VDAC da 5 zati 16, bidera 13. Eta hau da, barkatu, 11. Zortzi gehi bi, gehi bat, 11. Zenbat esan dut? Hau da, 3,4. Hau voltio. VH altuago baldin bada, geratzen da bat. Eta VH txikiago baldin bada, geratzen da 0. Kasu honetan txikiago denez, geratzen da 0. Irteeran, izan behar dugu, bat 0, bat 0. Bat 0, bat 0. Eta irteera izan behar da horrexe. Bukatzen dugunean, hemen irteeran izan behar dugu, bukatzen dugunean zenbaki hori. Eta hau prozesu guzti hau, egin beharko da, muestreatzen dugunean, denbora honetan, bakarrik. Horregatik esaten zaio, aproximatzen sucesibaz. Bagabiltza kalkulatzen. Vale, blokea horrela izango zen. Sarrera VH, VRF nonbaiten konektatuko zaio. Eta beste gauzatxo bat, hemen ikusten duzue, bagabiltzala egiten prozesu superazkar batez, osea, muestreatzeko periodo bakoitzean, bagabiltza hau egiten aldi pila bat. 4 bitekin 4 aldiz. 8 bitekin 8 aldiz. Eta hau kontrolatzeko, abiadura handiko erloju bat behar dugu. Horixe edukatzen dugu horrela, hau da hau kontrolatuta. Erloju, sistemaren bigarren erloju, abiadura handiko bigarren erloju bat, CLK2, daukazio horre ezaugarritan, duela frekuentzia F2, eta hemen zenbakitxo batzuk egin behar ditugu. Eta aia bukatzen dugu berehala, Zer relazio dago prozesu azkar horren abiadurarekin eta muestreatzeko frekuentziarekin. Bagabiltzan denboran, tentsioa. Hemen muestreatzen, frekuentzia de muestreo. Frekuentzia de muestreo FM, daukagu. Beraz, denbora hau izan behar da, periodo hau, honen inbersoa. Muestreo periodoa. Eta ikusi duzue, hau track and hold daukagun bitartean, denbora honetan, denbora honetan, egin beharko dugu prozesu guzti hori, 4 bitekin 4 aldiz, 8 bitekin 8 aldiz, bit bakoitzeko buelta bat egin beharko dugu. Hau da, behar dugu hemen 1, 2, 3, eta 4. Hemen 4 bit horiek denbora hau, osea, abiadura hau izan beharko da hemen barruan. Hau izango zen T azpi 2. Horren ikusten dut periodo ikuspegitik, TM, izan beharko da T2.
Zate bi azkar horren periodoa, bider n bit, baino handiagoa, ez? Denbora eman beharko diegu lau bit horiek bihurtzeko. Edo frekuentzia bezala egiten badugu hauen inbertsoa, Fb, hau nutza, Fb izan beharko da n aldiz Fm gutxienez. Eta hemen ere, nik formula hauek ez ditugu goratzen, baina eskematxo hau bai. Fm eta Fb arteko erlazioa. Intuitiboena hau ikustea da. Denbora horretan, ez dakit zenbat aldiz T2 beharko dugu, periodo hori behar dugu, beraz, frekuentziak horrela izan beharko dira. Eta bale, gaurko hau izan. Dena gukatu dugu.